etorri gamer hauntzira. Gamer hauntziak Euskal Bideojoko zaleen elkarteak naiz irratiarentzat egindako irratsaioa. Eroso jarri, hartu agintea eta prestatu abiatzeko. Ongi etorri berriz Gamer hauntziaren laugarren denboraldiko 28. atalera. Danera, 87. atala, 100. gero eta gertuago dago, ia zer egiten dugun, eta bueno, astero Gamer hauntziaren Twitch kanalean, 5:00 6:00 zuzenean grabatzeko batzen ga. Horren ostean, naiz irratian, FM-an igandero entzun gaitzakezue, 8:00 aurrera, eta baita ostegunero Bergarako Txapa irratian 8:00. Bukatzeko nola ez, ohiko plataformetan izango dituzue gure saioak, e-books, Peertube, Spotify eta YouTubeen adibidez. Gamer hauntziaren komunitatearen berri izateko, Gamer hauntzia izeneko webgunea daukazue, gamerhauntzia.eus, eta bestela Gamer hauntzia kanala Telegramen. Ni Damian Madina baitia naiz, eta nerekin dare Aritzo Dirosola eta Lander Uzueta. Betiko bezala, aupa mutilak, atzaldeon. Atzaldeon. Ja, gaur bueltan zea. Nik uste dut, hori da, ja, goguakin. Zuek ni baino maizago egotezate, baina, bueno, espero dugu hemendik aurrera ez gertatzea behiz, ausentziarik eta tope egotea. Azkenean gero gauza asko galtzen ditut nik, bidean bestela. Ez dakit, zerbait esateko, ero albisteetara pasatuko ga, zuek esan? Pasatuko ez, gauza asko daudeta ez? Baina zurrera. Albisteak! Atal honetan, bideojokoen gaurkotasuna birpasatuko dugu. Aste honetan, Nintendo gazasiko gara, ze pasan aztien jakingo duzu moduen Nintendo Indie Worlda enbien, 2008 hasierako Indie World hau izango zana, eta 21 minutzuten dozena bat joko baino gehiago ekarri biezan, garazaile independentienak, ez? Eurek sortzen da bizen lanei, agerikotasun hori emoteko asmoagaz. Ez ustekoak egon ziren, ez danok espero egon duen jolonet barri hori, betiko moduen, baina bai bestelakoak. Ze, azken Steam World barri ze ezagutu dugu, Steam World Heist bigarrena, Anton Blast, Shim edo Europa bezalako, danetariko lan interesgarrizek ikusi gendu zen, ez? Bildu da bizan bideojoku honek urte honetan kaleratuko diren bideojoku dira, 2008 estreniko dizen indie bideojokuek. Eta, hene handikoak ez pidezen bakarrik jokuk aurkeztu, horrez gain, bat doako proba edo demo iragartzeko balizo izen ekimen honek, ez da Indie World aurkezpen honek. Azkenengo jokugaz hasiko gara, Steam World Heist bigaz. Niri ilusio asko inozten aurkezpenak, ze, Thunderful Gamesen azken Steam World bideojoku ez da izen oso arrakastatxue, build, inoz aipatu izan dugune gure irratsaioan, talalako, gestino eta, irize kudeatzeko bideojokue. Baina, Steam Worlden frankizi barruen hainbat eta hainbat genero desberdin jorratzen da bez, eta niretzako Heist honena da, segurenik interesgarri zentrikoa, da alako estrategia taktiko bideojoku bet. Eta gehien bat ibilko garena da, gure robotaldi, hasikeran kudeatzen apur bet, bakoitzari bere build edo, abiliezi desberdinek, arma desberdinek jartzen, eta hortik aurrera, bidimentzinoko txandakako borrokak ikusko duguz. Oingoan girotzi apurret aldatzen da, eurrekoan robotak espaziontzi baten ibiltzen ziren, mapa desberdinetik aurrera atatzera, eta oingoan hori alako piratan, ontzizen, girotze bat egaitzik, tripulazio sortzen ibiliko gara ikusten da moduen biditzoan, da, apurke danetariko taldi sortzen. Orokorren oso itxuruana, ez dugu moten aldaketa oso handiri datorrenik lehenengo jokutikona, igual, ekipamendu aldatzerakoan edo abilizizek sortzerakoan askatasun gehiago dugula. Baina horretaz aparte, bantzeko joku izango dela moten dugu. Abuztuak 8 estreneko da, Switchien, zelan ez, baina horretaz aparte PlayStation 5, 4, Xbox Series, Xbox One eta PC, hau da, plataforma nagusietan ikusko dugu Steam World Heist bi hau. Leander, hau, nahi pixa goratzeit urrotiti distantzia mantendu da, Worms eta XCOM eta... XCOM-en antz gehiago dauka, bidimentziotan dela bai, baina...
Wormsen da bezala mundua badauka entorno aldatzeko, ez dakit, bomba bat botatuta edo horrelakoak. Ze horrek, Wormsei behintzat bere xarma ematen zion horre. Bai, hemen egoten nagaizen bada lako koberturakaz edo ez, eskutetako lekukaz jolasten dugu jokuek, eta horrek suntzitzi izaten da aukeratako bat, baina bestela berak kokalekuek eta osorik suntzitzi esko, Wormsen pasatzen moduen alakorik ez dugu ikusko, printzipioz. Baina, bueno, apurbete eraldak eta hori bai existitzen da. Vale. Ba, aurrera Oso goaz. berezia, ez? Oso berezia. Neri bentsat visualki asko erakartzen hau, eta bideko estrategia jokuak aspaldi ditzen ikusten. Esan duzu bezala, Worms eta Wormsen txapelketa noizko. Jode, zenba denbora. Vale. Segi, barkatu. Bai. Urren joku ebe asko interesan dazte, neban espero hemen ikustia, ze Anton Blast deitzen den bideojoku hau, Nintendoen beste bideojoku ezagun baten klona edo kopia dala esan aldugu, ezta? Wario Land 4 maitatuek bere azpigenero propizioa sortu deu, oin gitxi inoz aipatu izin dugun Pizza Tower, ez? Jaso gendu noen gitxi, eta oin Anton Blast hau helduko daku, azaroak 12 estreneko da Switchien eta Steam plataforma bai, PC-erako. Eta bueno, dalako, Wario Land 4 aipatu dut, orduen bide plataforma jokuet, puzzle pilo bategaz, baina batez be, kontrol, eskema, soro, pizkorra, ez alako, bueno, grafikoki ikusten da oso eroa dala. Eta aspaldetxik jartzen izan duten joku da, eurretik garatzaile honek kaleratu bien unibertso barrinen, protagonista barrinik ez eta bar, lehenengo Mario Bros. Arcade originala zaneko horren klon bat, nahiko kritika honekaz. Eta honeko Switch dago aspaldi demoan jolastu neban, oin iragarri da bez Switcherako demoak kaleratu da bela. Eta orokorrien oso zoitxuruana, Wario Land 4 joku benetan berezize da, eta pena bada, ez, hortik esketu guzela ikusi, bueno, ez jarraipenik Nintendo aldetik, ze hori ja Wario Landak guztiz albonatu da bez, baina indizentzako oso aproposa da, puzzle, plataforma, bueno, brutanetari naztute, eta etxuru hona izan. Bai, gogoratzen dugu zea bat, ez? Wario Landera pixka gogoratzen dugu jolasek. Eta visualki nahiko berezia da. Ez dakit ze jolas gogoratzen dira, baina bat ema gogoratzen dit. Baina oinetzai getortzen, burura. Bale, atxera, bueno, horrela inge, eta beste, inoz aipatu dugun beste joku bete karritxe hona, Indie World honetan SIM, SCHIM, izena dekon joku ikusi gendun barriro. Hainbat eta hainbat denpora daroa ja, ez dakit, aurretezko sarbidin izan egon, baina ikusi izin dugu denboren bat edo beste uste dut. Eta oso joku benetan berezi eta nortasun propisa dekon horretariko da, ezta? Kontroleko dugu alako izakitxu bet, ez dakit oso ondo zelan deskribatu, alako slime moduko bat izango zana, gerizpetik gerizpera salto hitzeko abilizize dekona. Orduen, gure helburu izango da maila desberdine gainditzie, ikusten dugu, ez, alako baserrezetatik edo iritzik zier ibilko garela, gerizpe batetik bestera salto eitzen, askotan, gerizpe horrek zelanaz dinamikoa dire, tren bat ikusten dugu horrez mobitzen, da horren gerizpiegaz be eurren datzera ibiligal izango gara, edo pasetan dizen pertsonan itxalak ingo daben plataforma horretara salto ditzeko aukeriko dugu. Eta orokorrien estetika oso politze, oso berezize, kolore gitxiegaz jolasten dugu hor, batez be, gerizpiri alkerikotasun hori emoteko. Eta, bueno, horren beste denpora egonda garapenien extra nice taldien bideojoku hau, azkenik jaso alizin dugule argitaratxe dati, ez? Uztailak 18 estreneko da, Switchien, PlayStationen bi kontsolatan eta PC-en bebai. Jo, artistiko dibentzat. Oso wholesome, ez? Bai. Bai. Itxura polita hau gustatu zait. Bai, nire jolasteko goagaz, bentsete, ja laster jasoko dugunez, oin bai jarraitzu birko da hor biletik. SIM hau atzin izten dugu, eta hurrengora goaz Europa izenagaz, nik neban ezagutzen, baina gendun zuzeneko txubetez, Indie World hau jarraitzen, eta jentiek aipatu ban, ezagutzen bala. Dekogu alako plataforma joku oso politz bat, hirutimentzinetakoa, eta tal estetikoak egin izan Ghiblin filmiek, ez? Ghibli Studion filmiek gogorak hartzen deuz. Baina, batez ikusi aldugu, olako mutiko gazte bat kontroleko dugule, eszenarizo kokaleku oso zabalatan, eta balako egazeitzeko edo bentsete planietako jetpack antzeko bat erabiltzen dugu, orduen, depora guztiezen saltoka, ize egaz ibilko gara, kokaleku ederrak zeharkatzen.
hor ikusten dugu, zelaizek, mendizek, alako kobasuloak, gero leku magiko hauek bai. Eta orokorrien askatasunen nagusi izango da, Mario behar dauek gogorakarri, ez zuen ondo irudikatzen, beste nortasun bategaz igual, baina Mario plataforma gogorak hartzen deuz. Nahi Breath of the Wild akordatzen dit pixkat. Eta Rime asko niri bentzat. Bai, justo Breath of the Wild zein Rime, Ghiblin film hortatik ez asko daten dabe. Eta honek bideo hori jarratzen dugu, ezta? Eta gero pixkat igual, Air ez dakit probatu duzuen, Air Memories of Old. Da gehiago poligonoekin eta indako artea, nahiko joku motza da, ez dakit 2 ordu dien edo, baina oso ondo dago, eta da egan egiteko joku bat, baina isletatik soia bai, eta baita asko gogoratzen dozte joku honek. Bai, tasiok txatien nino kunia epatzen dugu, justo hori dela, Ghibligaz batera elkarlanien sortu zen bideo joku hor, dezelan baiala gogoratu behar dugu. Baina, bueno, bentsete Europa hau laster ikusko dugu, urte bukaeran estrenatuko dela jakinarazia bai Future Friends Games Studiokoak, eta Switcherako zein PC-erako estreneko da. Jode, Switchen ikustean jolas hau egola biltzala, haure mundu irekikoa izango da, ez? Hori. Suposatxo de maia oso zabalak izango ditzela, baina ez dakiz mundu irekikoa izango da, ne? Bale. Ez oso ondo ikusten da, eta hola, jode, indi garatzaile batek horrelako bat egiten badu, eta gero bagizu ze jolas esatera ni joan, ateratzen da, bezala ateratzea mundu irekikoa. Ez dut ulertze zerre, Baina, bueno. Ja. Plataforma joku eder eta alai batetik, holako puzzle, joku psikodeliko eta beldurgarri batera paseko gara. Lorelei and the Laser Rise, aspaldi ikusi gendule India aurkezpenen baten edo beste, eta oin argitaratze dati ezagutu dugu, maiatzak 16 ikusko dugu Switch eta PC plataformatan. Nortasunez, beteta dauen bideo joku da, alako estetika oso berezizegaz, inoz jolastu badazuen Killer 7 GameCubeko bideo jokuen, lako film noir, zuri beltzien agartzen dizenak, modelo nahiko simpliekaz, eta alako estetika batagaz topo ingo dugu. Baina, ingo dugune da, hotel bat esploratzi tokiko daku, nun puzzle desberdinik egongo diren, nahiko berezitzuk emoten da, bez? Resident Evilen estiloko erronkak egiz izan. Eta, ez dakigu askoz gizau, nik behintzet, bidizotan, trailerretan beti geratu oso galdute, nola jolastuko dugun, edo zer izango den historizoa, baina suposatzen hori dela jokuen sarmi beraz, da, misterizio pio ongo dela, eta oso joku bereziz izango dela. Orduen apatu moduen, maiatzak 16 estreniko da Lorelei and the Laser Rise, Switch eta PC plataformatan. Bai, benetan, oso japoniarra boten, ez dut uste japoniarra da nik berez, okerrezpan adi, Bai, zeleke bai. Baina ez, estudioa ez da japoniarroan ikusi salto baten, eta okerrezpan adien, suediarra da, bai, osea, bitxo. Ez dugu moten, baina leku danatatik ikusten dugu salakoak. Bai, atzen izten dugu, alako rollo psikodeliko hau, eta tanok ezagutzen dugun frankizia batera igaroko gara. Ninja Dortokak joku barrize jasoko dabe Switchien. Teenage Mutant Ninja Turtles Splinter Fate. Berez da Apple Arcade zerbitzuen, oin denpora bat estren esan bideo jokue, alako roguelike bat da, ikusten badozuen bidizoa, segiduen jakingo dozue zeinen klonadan. Hades bideo joku ezagunen klon bat dekogu, non, Dortoka ninja kartunde, alako roguelike zigak gaintzen ibilko garenak zinoz beteta, ikuspegi isometriko bategaz. Eta egize da orokorrien, nahiko... Ez da oso gauza honak irakurri bideo joku honen inguruen, baina bidizioa ikusite jolasteko gogo asko sartu jatez, egiz izan, nahiko itxura politxeko, aipatzen da bez, Dortoka gokatza bere albileziko duzela, gehi gero partida bakotxien, guzatez berdin lortxe jungo garela, armak edo abilezizek eta bar. Eta orduen nahiko joku dinamiko dela berez, mailak behondo dauzela, etxain nagusizek nahiko joku emoten da bela. Orduen egiz izan, probetako gogoak asitzi duzti, Bai, hori, batez ere Hades gustatzen bajatu, ez? Batez ere pentsatzen dut deitzuko txula. Baina, karo, bestian aldian motz geratzen baldin bada, hortxe faena. Ez dakitena da, jokalari bat baino gehiago ondako dan,
Hau da, lau batera jolastu leke? Aha. Ontxe montun, bai, bitxasikeran ikusten dira, hainbat dauzela hor, baina ez dakitz badan besterik barik. CPU kontroletan da bezala beste dortokak, edo benetan onlineen bat edo beste badekon. Espero bai, azkenean, nina dortokan jokuetan gerrazizek beti ukiteu, ez? Kooperatibo edo multijokalari batek, betiko arkade jokuetan eta bar. Orduen espero bai, bentsat, ukitzia. Bai, egize. Egize, bai, alako zestorren zeleik. Bentset Apple Arcaden probetak aukeriko gutxen momentuen, baina Switcherako be laster estreneko da, uztailo honetan jasoko dugu. Orduen, bitxartien badekogu, zalantza honek argitzeko denpori ez, berez joku osoa jaspaldik agertu zen. Urrengo jokure salto ingo dugu, nik ustot estimen eurrekoak badekotezela ja, baina egizizan ez dut inoz jolastu honetan. Cat Quest irugarrena iragartzeko zan berez, oingoan egin dabena da argitaratxe dati zehaztu, abuztuak 8 estreneko da Switchien, zein beste plataforma nagusi danatan. Eta nahiko politzea horreko horrien, beti estetikek beti iragarri zen dozte, baina dalako ikuspegi isometrikoagaz, aventura biziko dugu, katutxubeko tauletan, oingoan nolako piratan girotxe bat emondotxie, eta antzadan ez, borrokak, puzzleren bat edo beste, olako ontxiganien ibiltzeko aukeri ez, mapi eze harkatzen eta bar, ikusten duguz, kooperatiboan jolasteko aukeri honek bai iztatutedeko, orduen, nik uste tolakoak zinozko RPG esango dugu zentsu baten, baina, bueno, joku guztien dak izendatzako nahi kontreten igarzi zelekela, eurokoak bentsatzen valorazio hona deki ez, osak egia zela urtean da nau. Abuztuak 8 esteneko da, eta ganera demoa jaso debila eShop saltoki zen. Eta aina kombinatzeitu bastante mapa ezberdina, osea, barkuakin borroka ikusten dira, baita ere hemen ikusten dugu momentu baten munduan zehar bizta goitik ikusita, eta baita ere ziega batzutan ikusten daben mapa mundi horretan, ez, girotzen daben joku ebera, ikusten dugu mapati doala, baina benetan hori da joku, ez, eta hor borroka ikusko dugu eta dana. Baina bai, gerosiak bedeko zaritzek epatzen dago moduen, leku itxise hauek edo altxorra topetako guniek emoten daben agaitzik. Orduan, bai, apurbete, batez betxeko txikizen antza zuzen dute egongo da, baina itxura politxe dekola esan behar da, Cat Quest irugarren honek, Italia maieran aipatzen da, abuztuak 8 katuen nazioarteko gune da, orduen nahiko aproposa aukeratu da, Osake, bai. Katukaz jarratzen dugu urrengo bideojokuen, Little Kitty Big City berakutsi bien, nik uste eta hon bat India orkespenetan egondan bideojokue, eta orokorrien inoz dozte askorik erakarri, baina azkenengo bideo negaz jolazteko goak emozte, Gehien bat izango da, apurbet, emoten dugu, antzarran jokue. Untitled Goose Game. Hori ze da, horren girotze antzekoako da moten dugu, katu bat izango gara, hainbat misinio betetzen, eta batez beda bestelako gizakizeri apurbet, bizitze apurbet eragosten izango dut jaue. Baina, aventurak bizitzen, girotze japonierrauko dagoela moten dugu, naiz eta garatzaiek ez dizen japoniarrak. Eta orokorren, nahiko alaize, politze, besteri parik, apurbet erlasatzeko apropos ezingo dela moten dugu. Garatzai berdina ez da bestiana, ez? Ez. Vale. Maiatzak bederatzi esteneko da, Little Kitty Big City hau, Switch eta PC-erako, momentuz. Kuriosoak, katua gustatzen zaio nantzat, jolaz polita ematen du. Indi garatzaiek beti katuen ganako, ez? Joera hori ikuin da, Batzuk esango da, Stray baina ondo. Utxezaten joan, Stray grafikoki hobeto ikusten dela, baina divertigarriagoa honak ematen dula Stray baina. Bai, bestiak gehiago da simulazioa ez, eta hau da arkade. Simulazioa gehi, katu baten bihurtuko bazaren, ez duzu gure horren beste simulazioa ez nahi, oso igual tonto nahi txeko. Bai. Zela esan hori Goat, ez? Goat Simulator, esan? Bai. Roi hortara, bai. Katuek atzen itxi eta bengoan igeletara joango gara, baina egiz izan askorak harri dozten bideojoku bateraz, Bali Pix tetzen daben bideojoku bet ezagutu gendun Nintendo Indie World honetan. Eta dalako lehen pertsonako plataforma da eskalatze bideojoku bet, irudimentzinotako girotxigaz, nahiko grafiko simplikaz esango dugu, baina gure helburu izango da mendigai horretara eltsi, horretarako
eskalatzen mekanika batzuk ikusten dugu zor, egongo dizela, eskuekaz, gero igela antropomorfiko bat izango gara, eta horren minegaz bebai, plataforma batzutera heltzeko aukeriko dugu. Baina aldi berien, minijokuek be nagusi izango dira, hor lasterketak ikusten dugu, ontziganien, autoganien begustu baietz, bestelako, minijoku txikitsuek tiro etxikoak eta bar. Eta egizan orokorrien asort jaiken, lehen justo aipatzen ibil gara saio hasi aurretik, estetiki gogora kartzen duzte, bat ez be modeloan eta koloriek eta bar alako. Bai, eta oso diferentia da, bai, zentzu baten, baina bai gogora arazten da. Eta gero helburutako bat estilokoa da, bai, ez? Bai, hori da, ezta, justu azor jaikeko helburu nagusi ze, gauzen irlako mendi gailurrera altzie da, eta bueno, Valley Pix honek antzerako helburu jarratzen da belez, igual antzekotasunek ja nahorren nago dire, ezta. Aurten kaldatuko dabe, eta Switch eta PC-erako jasoko dugu. Orduen, hau jolazteko gogo asko guztiazte. Landara, bakizu kasualidadez, Damian baita ere, ikusten da grafikoki raia bezala ikusten dira asko. Hori estilo artistikoa da horrela edo justu jolas hontan egin dan kuriositate bat da. Kaldera hona, nik uste dut, nahi hartu niko estilo artistiko izango dela, ez? Garatzain aldetik. Zela izan zen oindala, ez asko sortu zeben joko gura. Journey gogorarazte zeban pixkat, baina ez dakizu motor batekin bezala zenbizen desertotik... Seibol. Seibol. Hori da. Hor pixkat roi hortara da. Hortik... Ez baina Seibolek ez dauzka raiak, Bai, Seibolena zan Mobizen... Hori da, Mobizen estiloa da. Bai, baina pixkat eskinak eta ez markatuta, zentzu baten. Bai, bat ezbe koloriek igual goratzestie. Hori da. Bai, igual hori da. Kolore paleta gehiago. Izan leike. Hori ze, Valley Pix, oso itxura politxe, 2008 honetan, Switch eta PC, da, eurrengo dugu, oingoan Metroidvania bategaz, oino hartien ez dugu aipatu, da, alako India aurkezpenetan beti ikusten dugu, zer jokoak izaten dira. WayForwarden lan berrez izango da, Santae eta alako jokuetan, hainbat bideojoku garatzen ebili izan da, ja, Indie estudio nahiko veteranoa, Jars Rising deitzen da, eta Metroidvania zein Megamanen jokuek, bateratzen dauzela emoten dugu, olako 2.5 dimentsioko estilo grafikoagaz. Eta egiz izan, niretzako, olako girotxo futurista badeko, protagonisti neska hacker bat izango da, eta bar, baina, girotxi ebera guztetan jate, bai eraikinek edo guniek zelakoak dizen. Oso cyberpunk. Bai, baina gero egiten nagusten da bat da, pertsonen nagusi zen eta etxai zen animazioak mugimenduak oso... Hoxe esaten ari, Joan, oso simplea dira. Bai, eta penien motezte ez, bestela neko itxurona deko, emoten dugu ari, estabilko garela mapa laberintikoatan, monstruan kontra borroketan, plataforma begongo dire, gero puzzleren bat edo beste behageri da neska hackerran, aldetik, transformazioak eta bar, ikusi leikez, batez arte nagusi zen eta bar. Ia zen urtean handan, hau honetarako ez dugu asko likitxeron bierkoz, lehen esan dugu moduen 2008ko bideojoku giztire aurkezpindeko danak. Osake, aurten estreneko da Switchien eta gainerako plataforma nagusi guztizetan bebai. Joa, zepena, irutu zait aziran ipini gula Shantae jolazan garatzaia hau dala. Hori, bai. Garatzen, ikusita daukaten pixkatet, Shantaen animazioak, ez ditu entzako horatzen hain txarrazian, baina honena, ez da egito, oso animazio simpleak irutzen zaizki. Ematen du, ikasle batzuk, bideojokoak ikasten nahi dian, bideojokoan garaipenean ikasketa egiten nahi dian, ikasle bat egindako animazioa zera irutzen zaizkit. Hau da, ez dakit. Bai, kontu da bai, WayForwardekoak Santae edo River City Girls aurra epatzen dire, euren joku moduen. Batez bepi dimentzioetan ebili dizela igual oinartien. Egin da beste joku batzuk, adibidez osok, espanabilen Nintendo Advance Wars remake eurekin bien, igual okernabile. Eta horrek bezpasen oso modelo ez animazio landuek ekuitzen, hori da nire kritikarik handizena, justu. Osak, igual idu dimentzioaka sondino apurrete lan itxi da fintzi faltetan daki WayForwardekoari. Baina, bestela beti zindaztu izona, beti bildire joku piloa garatzen, oin pilo atetik. Santae
Game Boy Advancerako esan berez, soin urte pilo bat. Mhm. Orduen, badeki ibilbide lezutxue. Jo, pena ez urte hauetan norbait gehitu izana hortan launduko ziren animaziotan. Zestela esan dezuna, itxura bastante hona dauka jolasak zea, ambientazio aldetik eta iria eta eszenatokia eta fondoak etare ondo daude, da baina jode pertsonaian animazioak horrek ezke asko saltatzen du behi biztara, beste guztien ez dator bat. Bai, ados. Badazpada behitxu eta bai Way Forwardekoak enbien Advance Warsen remake hau. Justo, eske barriñek onde kritiketan eban, animazio aldetik eta modelo aldetik ezala oso politxe. Eta pena badala, ia Jars Rising honek hori apurtxu beto betzen da ben, zeinuk aukeri badau, animazioak apurre fintzeko hori errazena da. Eta ia ikusten dugun, edo nabari dugun. Bai. Eta, beste hainbat bideojoku jaso gendu zen Indie World honetan, ez dugu zanak aipatuko, baina, Refined Self, The Personality Test Game, Sticky Business, Stitch, Animal Well ikusi gendun, Beast, detzen dan beste Metroidvania oso politxe bet. Eta orokorren nahiko posik itxidozten aurkezpenan, eban askorik espero, ze Indie Worldatan tanetarik egoten da, batzutan, bai indie onak, batzutan ez horren beste erakarri barik izten zaitxuna bai, baina oingoan ritmo politxe joku interesgarrizik eragutsi da bez, eta bai ipatu behar dena da, hori, Switchek 2008 ez teko laulako oso joku handirik bide honetan. Zazken finien, datorren urte hasik eran Switchen oinordek hori ikusiko dugunez, Nintendo reservetan dabil momentuz, eta segurnik kanpoko garatzeie bai, ez? Aipatzen izen dabe iturrizek, ja garapen kitek jasoten dabizela garatzaileek, osake segurunik oinoko horrek aso itxuten, eta portietako gauzak ikesten probetan ibilko dira, orduen urte amaieri momentu solan dator Nintendo txat. Kau, ezke gaina, erakusten baizu jolas berri bat, urrengo, Switch bian aterako dana, osea, kantatu ingo du, eza grafikoki izango duzu, hau ja generazio berrirako jolasa da. Eta baitare pixat hori arriskutsua da, ze lehenengo jolasa erakusten dezuna, ian ez bada potenteena izan daitekena kontsola horretarako, jendeak esatea, lehenengo impresio bat hartzea, esateko, Switch berria ez da impotentea, edo... Orduan, nik uste Nintendo gori ondo zainduko dula, lehenengo jolasa erakutziko una Switch birako izango bala jolas potentetako bat, ez da Mario berri bat, Zelda berri bat, eo... Ez zaitu kurritzen... Normalen holan ezaten da. Baina potentea bat. Joku, kontsola barrireko jokuek, edo bentset esklusiboak ez dugu ikusko lan porrolan bentset, normalien hori zaiestu ditzen dabe, iagarri arte kontsoli bera, ez da? Hori da. Ez dugu ikusko... Bai, azkenengo momentuan saietuko die jaipeua montatzen, eta azkenean batak bestia saltzeko, ero laguntzeko saltzen. Urruti ez dira, kontsola berri erakustetik, ze gabonetan ateratzea baldin bada ideia, edo gabonak edo urrengo urte hasieran. Hori, jake hori komentatzen dozun, Aritz, igual urrengo notiziara pasatu geinke, eta horta artean Landerrek komentauta duka ja horren inguruko zerbait. Así que, albiste hau utzita, ez? Nintendotik Nintendora egiten dugu. Eta, 2008ko Gamescomean ez dau parte hartuko Nintendok. Aurtengo Gamescom asokak, azkenean galdu dau partaide eta laguntzaile garrantzitsuenetariko bat, ez? Eta Kolonian, Alemanian egingo dan Gamescom honetara Nintendo ez da joango. Games Workshop agerkari alemanak esan dau lehenik eta behin, berak izan da lehenengo hau argitaratzen, eta esan dau Nintendoren Europako komunikazio arduradunan arabera, eta literalki esan dabe Gamescom ekitaldi handia da, eta urtero parte hartzearen inguruan hausnartzen dugu Nintendon. Alabaina, aurten parte hartu gabe geratzea erabaki dugu. Ez da bemone bestelako arrazoirik, baina ez dabe parte hartuko. Eta honen ordez, bai esan dabela, beste ekitaldi batzuetara joango diela. Ez dakite lehenik eta behin ze pentsatzen jatzen hau? Pena bat? Nik uste dute, pena bat, bai. Baina aldi berien,
Nintendo gaitzik jaspero gendune izen da, ez da, alako ekitaldi handizetara jutiri uko ingo dutxola. Ze, bueno, antzine, eiruen edo beste alako azoka handizetan, oikoena zanien, bertara joatie, bertan, zuzeneko aurkezpen handi erraldoi bet, gauzapillo bategaz, jende pila bildut, eta bar, horreri uko eitzen lehenengoak Nintendo izen ez da, Nintendo Directak ordezkatu bien, ez? Eiruko aurkezpen handi hori. Eta denpori gazkon gara ikusten bai, enpresa handizentzat, txikizentzako garrantzitsua da, baina batez handizentzat, ez da bela merezi alako azokatara juti, Azkenien kriston dilutzi da, pilako antolakuntzi eskatzen dugu. Gero azkenien, online edo digitalki einleiken gauza bat eitzeko, ez? Ze gaur egun akordizotara da iristeko beste presakaz edo beste garatzaile batzukaz, hortarako badekiz beste tresna batzuk, baina publikoan gana altzeko gaur egun, aurkezpen digital bategaz, gero demoa jarritze edo, ez, gaur egun joku hornek ezagutzeko askoz bide gehiago guz, oindala 20 urte baino, oindala 20 urte aldizkarizetan ikusten genduzen, edo bidizoren pare baten eta listo, eskin dukitzen besterik. Baina gaur egun, erraza dekogu joku bat ezagutzeko etxetik, azoka bateko retransmisioa edo, ez, irudizek ikusitxe baino. Eta zuzeneko bat egitea oso erraza da gaur egun. Hori zea. Orduan. Niri peni botezte, baina aldi berien ulertzeko da. Ikusten da ez, eiruan ibilbidea ikusita azken urtetakoa, Gamescomare zeitxura hartzen nahi da, ematen du konferentzia. Gero Games Award gora doia, ez? Ez tala iguala, ulertzen dut, Azkenean zentzua galtzen daben gauza horrek, ez? Zuzenean egitea gero horrek galtzen die, eta gero beste gauza batzuk irabazten dabe diena bereziagoak. Baina, esan dozunan arira lehen aritz, esate zinuan, Switch hau, ez? Eta, karo, hori da kontua. Igual, Switcharen oinordeko hori, bigarren Switch bi hori, izan leikela erabaki honen atzian dagoen erantzulea. Azkenean, joan zen urteko Gamescomian, kontsolaren demo teknikoak aurkeztu zotzen garatzaileei, eta supuestamente, zurrumurruak esaten daben gaitik, ero bentsat hainbat iturrik, markatzen dozu hemen lander, ez dakit ze iturrik esan daben, baina badirudi datorren urteko martxo aldera, 2025ko martxo aldera Switch 2 aterako dala. Ez da, bentsat lehenengo iruieko hortan edo lehenengo hilabetetan. Baina bat iturrik dinoi hori, Davidiek eta Insider pilo batek, baten dabe horretan, orduen nik uste ziurtxat joaldo gule, ez padauen beran dutxerik. Berez egon dala, 2008ko amaierarako aurrik ustezan azikera baten, da azken izan bien ez antzadan ez Nintendok atxera indauela eta puru eta atxeratzi erabaki dabela. Gabonetako kampaina hori galduta, ez? Baina aldi berien, zantzari barik onena da, baina Gabonetako kampaina horretan promo hain ez da, saltzen azitze Switch bize, ez da behazkori galduko uste nik. Ez zer badakigu Switch biai buruz, hau da Switch lehenengoan formatua mantenduko duen, itzuliko konsola fijo bat izango da, arraro ingo litzadakena, edo berriz Nintendo DS eta estilo hauetara itzuliko da. Berez, komentu gendu nuztot, ez da, horreko irratxaioen baten edo beste, ez dakigu zehazki hibrida izango da edo ez, ze klaro, guk Switch bi deitzen dut zago, baina igual beste ekusa da, ez deko zertan izan alako zebez. Baina, oin denporatxu bet, bai egon ziren hor zurrumurru batzuk, Bloombergek kaleratu bazenak, eta, epatxezan barriro sortxiaz beteko pantaila bateuko bala, OLED pantaila alboratu dengo bilela LCD-era itzultzeko, orduen hori entzun den, nik suposatxo baietz, kontinuista izango da. Kontinuista izango dela, guztiz. Ondo irutxeatela, argi dau hemen tekla bategaz asmatu da bela, eta onjoko euren aurkarizek, PlayStationek eta Xboxek ez da behalak hori ikein. Inoz aipatu da ben arren, PlayStationak ikusi dugu PlayStation Portal, gaiu hori, balizia da bela streaming egiteko, Phil Spencerrek inoz esan dugu, asko guztien dako la Switch eta bar, baina Nintendo ontsu motuen bakarri dau, kendute pezik, ez da, Steam Deck adalakoak, baina kontsola munduen bakarri dau, eta nik uste oso ondo funtzionetan daben formuli edo gituri dela, eta barri horrepiketako da bela, Switch bizigaz. Haberrek ez bauzek ez dakita, zentzu handirik izango luken, ze azken finean Steam Deckak eta izan da, Steam Deckak ibili altzea Game Passeko jolasetan, ez?
Bai, ez da berez datorren gauza bat. Azkenean ordenagailu da eta zuk lortu zenke Windowsa instalatu eta montatzea Xbox plataforma, baina ez da gauza bat, ez da erreza bez. Vale, natiboki zator. Ez que ez da natibo, bai, osea, gauza asko ez datoz natiboki, emulazioa, eta nire baina hori da, bereziki, ez dakit, nahi egin behar duzun gauza bat, eta denbora pixkat eta esfortzu pixkat eramango dutzuna. Orduan, nire ustez da igual, gutxien erabiltzen den plataforma, erabili leikenetatik Steam Decken. Ez dakite adosaren erekin lander, baina... Bai, seguru ni bai, azkenien, pastea dagoena Xbox Game Passari da, ez dauela Linuxerako, ez? Aplikaziorik edo plataformarik. Orduan Steam Deckan aldoz instale Windows eta bar, baina lan bat eskatzen dutxu, danok ez dizinak prestegoen horretarako. Eta rendimendua galduko zula imaginatzet, baita. Ba, agian ez, baina gertatzen dena, karo, zuk bi sistema instalatzea. Edo ia zerbait externoa entxufatu, arrankatzen handik, ja eskatzen dutzu beste baliabide batzuk, incluso joku batzutatik bestera pasatzeko, da, itzali erpiztu makina, eskenean ez da gauza eroso bat, orokorrean, hori da kontua. Orduan, erabilirik bai, baina aukitzen dozu Steam Deck bat, Xboxerako eta beste Steam Deck bat besterako, o erosua bentsat ez da izango. Ja, bai, horrela ze. Tasio kaipatzen dut txatien bebai, ez da, ba, hibridoak eukidaben arrakastarekin, arraroa izango zala aldatzi, Bere indargune bat iguko egitea izango zen. Hori da. Momentu honetan. Bai, oso horrekorren Nintendo kikuidazen ideak ez, beti kontsola barri bategaz gauzak esperimentetan, ba, Wii-egaz, ez, bere mandoa eta puntero hori, Wii U-egaz, hibridotasun horretan sartu ziren bebai, eta bar, baina nik uste Switchena izan dela aproposena zalantzari parik, Ondo bit, hobien funtzionen da bena, eta jente asko posik izan da bena, zema bidea zentzun dugu, ez? Joku hau Switcherako supera proposadaz, edonun jolazu alda partia lagurrek, suspenderren botoieri eta horri itxi, eta listo. Orduen bai, horre... Eta gainera Switch bat, incluso eramangarriagoa da, ez? Steam Deck bat baino eta hori guztia, eta hor oso fuertia die. Eta niretzat jende askok Switch daukanak ez da berabiltzen kontsola normal bezala telebistara entxufatuta. Bakit beste batzu baietz, baina askok eta askok, ez? Eta Switch litea horren erakusgarri da. Ezkenean zelako potentzia daukan, ez? Alderdi horrek. Nik ikustena jokuen arabera dela askotan, telebistara konekteta doez erabiltziena. Balako joku oso handizegaz, Mario edo Zelda bategaz bai, baina jolasteko indizetara eta bar, dala zalantzari barik Switcheko intergunitako bat, horrek bai ditzen da bezala modu eramangarri zen. Hori da. Eta, jarretxuta pixkat eta albistia izte aldera, onjokan, beste partaiden zerrenda baiestatzeke dago, Nintendo jauzi da, eta besteak baiestatzeke daude, baina kontutan izan Gamescom 2024ko azoka, kolonian izango dala, Alemanian, abuztuaren 21-etik 25-era. Eta dala bideojokoei lotutako ekitaldi handiena Europa mailan. Bai, hori da. Urrengo albisteakin jarraituko deu. Aurreko irratsaioan aipatu genuen Warhorse Studiosek alako tweet bat atera zula, irudi batekin, pertsona bat zaldi gainean ikusten zan, eta imaginatu genuen, ez? Azken finean Kingdom Come Deliverance jarraipen bat izan zitekeen, baina ikusten zan argazkitik duda geneukan, ze ropa arau modernoago bat zen, eta pentsatzen dut igual... hori da, aro berrikoa izango zela. Eta gauza gertatzen zen, argazki o fotograma hori zela justu, bideojoko berria aurkeztu dutenan, aurkezpen irudi bizitza realeko batzu jarri dituztenak, baina Kingdom Come Deliverance 2 izango da, aurkeztu duten jolasa, eta ikuste zean, irudi horiek zean, simplementeki, lehenengo jolaseko pertsonaia Henry egiten duen aktore bat, ze azken finean, bizitza realeko aktore baten irudian oinarritzen dira, arpegian eta, hortaz, aktore hori agertzen zen zaldi gainean, eta hitz egiten. Eta, Kingdom Come Deliverance 2 jarraipen bat izango du, baten jarraipena, Henryrekin jarraituko deu, eta
pixkat erakutsi dutena, nik zuzenean ez nuen ikusi, guztiz pasatu zitzaidan, ostegunean, osteguna ez naiz gogoratzen eguna zehazki zitzen. Bai. Baina, ikusi nuen justu hurrengo egunean, aurkezpena, eta, nahiko interesante izan zen, ze bideojokoa erakusteaz gain garatzaileak pixate hitzeiten aterazian traiektoria izan dutena, orain artekoa, batipat aurreko jolasakin. Eta komentatzen zuten bere helburua zala, batipat lehenengo jokoan teknikoki lortu ezin izan zuten guzti hori oraingoan egitea. Eta harritu nindun, ze komentatu zuen estudioko burua, genez gogoratzen izena nola zan orain txe bertan, komentatu zuen, lehenengo jolasa 12 pertsonan artean egindako dala. Eta aluzinatuta geratu nintzen, ze banekin estudioa etzela, estudio handia, baina jolas hori 12 pertsona bakarrik egindakoa izateko, eta aina ezadetena ez, lehenengo jolasen ere, eta jolas bat, aktore errealen arpegiak eta animazioak eta erabiltzen dituna, hortaz. Harrigarria da, hain estudio txiki batek, olako jolas bat egitea, eta bi, teknologia puntu hortaraino iristea, aktore errealan arpegiak eta aplikatzera. Eta, orain komentatu zuten estudia handitu egin dela, logikoan bezala, lehenengo jolasa bastante salmente izan zitun, ezaktuk izdak zen bat, baina nik izan nuke milioi batzutakoak izango zala. Eta, noski dirua irabazi dutenez, orain uste ezantzula 250 pertsona inguru diala estudioan, beraz imaginatu, ia 20 aldiz gehiago. Eta, behaien helburua dela, mapa bikoiztu egin dutela tamainuan, grafikoki eta teknologikoki ere ikusten da bastante avantzatu dagoela jolasa. Eta, gero baita ere, rol puntu hori ere mejoratu egin dute, ze esaten zuten orain guk hartzen ditugun erabakiak eta gure portaerak efektu asko handiagoa izango dula jolasean zehar, adibidea jartzen zuten, herritik ibiltzen bazara, jendeai lapurreta egiten, beraien etxerata sartuta, orain ja puntu bat iritsiko dela, non ja jendea moskeatu ingo dana. Eta ikusten baute lapurreta gertatzen nahi dela herrian, ja jarriko diala alertan bezala, eta igual sospetxa jartze dituztela zuri, o zu sospetxa soziala, ze igual herriko pertsona bat etzea, agertu zen pertsona herri bat, eta horren arabera jarrera ezberdina erakutziko dizutela zuri, eta nahiko interesatzen baten du papel gainean, gero ikusi berkoa jolazen ze puntutaraino aplikatzen den, eta ze puntutarainoko sakontasuna daukan horrek, baina hasiera batetan papel gainean itxura ona dauka. Eta, gero baitare pertsona berdina errepikatuko dugu, Henry, bakarrik orain ja aurreko jokoa nola amaitzen den ez dakit, ez daukat eta amaituta, baina, progresio bat izango da, aurreko jolazan jarraipen bat izango da, ez? Eta hori toki aldatu ingo da, lehenoko mapa Bohemian zegoen zentratuta, Bohemiako zona baten, baina orain beste zona batera joango gea. De hecho, erakutsi zuten bizitza realeko irudiak Bohemiako Txekiarra Republikako hiri bat zen, enaiz gogoratzen izen burua, izena nolazun hiriak. Baina, hiri hori... Lurraldea berez ez da, eskualde oso bat edo uste dela. Baina hiriare erakutsi zuten eta esan zuten hiria tamaino erakutsi zuten oso handia zan. Eta gainera zan, hiria bere garaian, hiri hori realki nola zan egin. Da, ze adibidez, bizitza realean katedral bat ikusten zan, eta bideojokoan katedral berdina zegoen, eta gero itxuratare eman da. Eta neko polita ikusten zan, esan dugu bezala mapa bikoitza izango da, eta lehenokoan mapa ez da bat ere txikia. Eta, pixat kontinuista izango dala, ez? Eta nik uste hori bere puntu fuertetakoa dala, ze azken finean erdiaroko simulazio rol jolas bat da, ez zait okurritzen estilo hortako beste jolasik badagoen. Eta borroka beti ez dela aurrekoan bezala oso gogorrak eta oso komplikatuak izango dira.
gainera armada desberdinen arteko gudak nabarmenagoak izango dira. Ze epoka hortan, zona hori batipat, Bohemia inguru hori, nahiko konfliktiboa izan zen, borroka asko eta egon zian. Eta gainera arma mota berri batzu sartuko dituzte, lehenengo eta behin balestak sartuko dituzte, ikusi beharko dugu nola balantzatzen duten, eta ez egitea armak oso, nola zau nuke, oso OPS egitea, oso boteretsuak ez egitea. Eta batipat urrengoak, ez? Lehenengo zuzko armak sartuko dira, bere garaian agertu zian lehenetakoa, pentsatzen Txinatik ekarri zan teknologia hori, oso primitiboa. Eta ikusten zan, baitare zea horiek, lehenengo zuzko arma horiek, eta hori ere ikusi berkoa. Kuriosoa izango da, erdiaroko olako jolas baten, lehenengo zuzko arma primitibo horiek egitea. Eta, bueno, komentatu zutenez, ja imaginatu ezakezuten bezala, jolasa ikusten da bezala, generazio berriko plataformetan aterako da, noski PC-en aterako da, eta PlayStation 5 eta Xbox Series-etan. Eta datari dagokionez, 2024ko urte bukaran kaleratuko dute, beraz, dena ondo baldin badijoa, aurten disfrutatu halko deu, jolas honen jarraipena. Nik pendiente hauka, da jolas hau ateratzerako lehenengoa pasatzera, ze aurrekoan aipatu nun, irutzen zait, jolas bat gehienetakoa gustatu zaidana, ambientazioa ze ondo daukan lortuta. Berak nahi dun horretarako. Bai, albiste oso naiz izan, tutin esun moduen oso joku berezize da, ganera talde txiki batek txekiarrak eta ikusten dara, ez? Girotze aldetik lanik aragarzitzen da bela, lehenengo jokuek bera akatsak estresan, batez berrendimendu aldetik, zen ikusten larpotetik mela grafikoki, zentzu baten. Baina lan honain bien bai, eta jente eskori pila guztetan dakien, naiz eta nahiko nitxosko RPG joku izen. Baina posgarri ze eurrekoan egin bientan hau betxeko asmoagaz badatu zen, nik bentset jolastu nahi eta ikusi nahi jot. Inoan pase bez lehenengoa, bai zen itxen jolasten, baina ni horrena gai hori etxon emoten hori dena mobitzeko. Horren zin horrez, bierda moduen gozatu bitxien neban. Baina, bueno, ia aurrengorako salte bitxeko aukeri ditugun. Zuek hau, ze puntutara ingo konparatzen duzue Mountain Bladeekin? Hau, Mountain Blade ibilitan ez. Komponente gehiago. Mountain Bladeen ibilina ez da Mountain Bladea isometrikoki ikusten dana. Eta hau da, The Witcher bat estilora jokatzeko da. Mountain Blade lehenengo pertsonan, ez? Ikusten da. Lehenengo pertsonan da Mountain Blade, bai. Baina nahaztuta da, ez? Borrokak Mountain Blade ez da lehenengo pertsona, baina gero hiru... Ikusten barrutik bizitzen dituzula borroka bai, eh? Bai. Igual dago zentratuago borrokatan aura eta hemen dago askoz komponente gehiago roleatzeko, olako zerbait. Bai, nik uste hemen hori zuzarela rol puntu hori, ez da? Pertsona bat diko bere historizak eta bar, da bere erabakiziko kontorizak eta bar. Ze jartzito ez dezu manejatzen ari dezamen. Hemen zeu bakarrik kontrolatzen dezu. Eta ero Mountain Bladeen, hori, eszenak tokia txikia dira eta itxiak dira. Hau mundu ireki dira. Espero ez detena da, bigarren jolas honetarako lehenengoak egon zan polemika bera ez egotea. Eta ez nahi zait landarek komentatu errendimendu arazoa daukionez, azken finean. Ulergarria da batipat orain, jakin nuenetik 12 pertsona bakarrik zirela, eta 12 pertsonakin igual pixea atzein zuten, oso optimista izan zean, eta hain ondo ez zuten optimizatu jolasa, baina hortik ez doa arazoa, baizik, eta jolasone bere garaian aterazanean polemika izan zuen, alako korrente bat, ez dakit zehazki nondik aterazan korrente hori zanez, garatzaileak naziak ziala, eta ultraskuinekoak ziala, eta gero baitare egontzan, ez dakit ez zotezan berdinakin lotuta, zegona baitaren matxistak ziala esaten zuna. Ze azken finean esaten zutena zan, bideojokoan emakumeak ikusten ziala utzaren urrena balio zutela bezala. Eta karo, garatzaia gerten zian esaten, erdiaroko simulatzaile bat zala, eta ezke erdiaroan emakumeek ez zutela praktikamente eskubiderik. Hortaz,
saiatu ziala era errealista baten reflejatzen garai horretako realitatea zeintzan. Baina nonbait jende bate hori irutu zitzaion beraien interpretazioa zala edo beraien nahia zala adibidez esan detena, emakumeak zea izatea, eskubiderik ez izatea, edo inkluso atzerritarren bat baldin mazegoneo, arek ere pues, praktikamente esklabu bat izatea. Eta ez nuke nahiko berriz ikustea garatzaile hauek arazo berdinean, ez dakik gero behaien zea, postura politikoa zein izango da, baina zu simulatzea egiten bazu erdiarokoa, gizu ze espero behar izan dezu. Al igual que zu bigarren mundu gerrako gerra joko baten simulatzea egiten bazu, espero dezu jolas horretan, pues naziak egongo diala, eta nazian ez baztikakin, eta horrek esan nahi du bat datozela, ez, zuge reflejatzen duzu realitate bat. Hortaz, espero dut, polemika horiek atzean geratzea. Nik uste, lehenengoakin ja munduak edo bideojokoen munduak ikusizula etzala intentzio txarrakin egindako zerbait. Hortaz, ez dakit, ez nuke nahiko berriz realitate rollo hori berriz ateratzea. Nahiko polemika potentioak iban hor, berak garatzaileek arduradun nagusi Warhorsekoak uko eman adibidez Barcelonako Games Labilen ustezola itzaldi bat emotera, eta horre egur nahikoa gonzan, ez dakitzela oso ondo, horren beste ez dakitza aipatzeko moduen edo iritzi bat bototeko moduen. Aurrera doaz, eta behintzet ez dut uste ingerra galdu da benik, zentzu batien, naiz eta lehenengo jokoen inguruen egon zanez, polemikatxu hori. Ia zan urtean da Kingdom Come Deliverance 2 hau, esan dugu moduen 2008 urte bukaren esterriko da, dana ondo baduan, ez dela gitsi izango betetzen badaben, eta ia ikusten dugun. Baina nahi baduzuen... Izaten nahi joan ze motor grafiko erabiltzen du, baina behiratu nuen da CryEngine erabiltzen du. CryEngine hori da, nahiko harritxeko dela hori izan. Nahi baduzuen eguneko azkenengo albiztean dire garatzen gara, honek gure jarratzen zizat nahiko interesgarriz izango dela. Ze euskerazko joku barri bet ezagutzeko aukeri uki dugun, batez be Telegram taldien partekatu dozkuen lagunek gaitzik. Baina badeko zaben bere, zetasunek edo gauza berezitzuek ez. PC Futbol frankiziako 8. atal handiz izango dana, euskeraz helduko dela ezagutzen dugu. Holan adierazi dozkue una partida más estudizioko sortzaileek. Apiriako 30 honetan, egun gitzi batzu falte dire estrenetako. Eta hortik aurrera euskeraz ofizialki jolasteko aukeri euko dugule, esan dozkue gamerauntziakoari, ez dara gitzi. Aipatzen da benez, horretan interfaze osoa euskeraz helduko da, interfazi bera bakarik, testu eta bar. Eta, izango da, kudeaketa eta simulazio jokue, suposatzetamengo veteranoenak ondo ezagutuko dezuela PC Futbol saga mitikoa ez, saga Espainiarra, betikoa futbol taldiek sortzen ibiliko gara, hauek antolatzen eta kudeatzen. Eta batez be hori da azkenien, taldi sortu, partiduetan batzutan simulazio modure beste batzutan denbora realien hori izango dela PC Futbol sortzearen kasue, biziko duguz, eta batez be 3 atal nagusi euko dauzela aipatzen dabe garatzaileek. Enpresaren kudeaketie, jokalari zein merkatuaren gestio hori, eta bukatzeko kirol kudeaketie, nun partidu biziko duguz, automatiko egin leikez, edo gu aginduek emoten, edo antzadanez bebai denbora realien jolasteko aukera hori egongo da. Hau danazen da bai aipatu behar da, ez dugu leukin jokuen geuse askorik ikusteko aukerarik. Irudiren bat edo beste agertzen da euren webgunien, bidizio laburtzu be zabaldu dabe, baina horretaz gain ez dagoen beste gameplay edo jokaldi luzerik ez da esango dugu. Eta preokupatzekoa da, 8 egunera publikatzen dela ikusi. Eta grafikoki albistean ipingi dozuna izango da? Jolasteko... eske hori emoten dago dela PC Futbol 5.0 o 6.0. Baina jolas... Gestioaren jolasa. Gestioaren jolasa hauek ez dute normalean ona izaten. Mota berdineko jolasa dago futbol manager izena duna, eta arek ere grafikoniko eskasitu auskate. Hau baino hobea dauzka, noski, baino... Bere garaian proporzionalki zeuzkan askoz grafiko biak, ez? Izango nire, etxe dalan dabe.
Bai. Igual retro estiloraren nahi izan dute egin, O igual ez daukate gaitasunik hoi egiteko, ez dakit. Igual Horixe. kudeaketa joku bat ondo ingo dabe, baina igual ez fizikak eta hori da nasartzen da benean, baina beste gauza da. Horixe komenteko dugu txene bat zuen. Alde batetik, keratxiegaz beragaz jarraitzuko dugu. Bueno, Steameko jokuen hizkuntzan fitxan ikusi aldugu, testu bakarrik ez, bikoizketi ebe euskeraz izango dela. Eta horren inguruen indogu berba una partida maseko garatzaileegaz. Eta aipatu dezkonez, euskarazko bikoizkestie jokoak kaleratu eta aste pare batera helduko da Steamera. Orduen, alde batetik, fitxan bertan aipatzen da euskarazko bikoizkestia helduko dela, baina ez da guztiz egiz egun batzuk itxeron biherko duguz. Eta apurretin dute bai komentu dozkuen, ondino bikoizlari zen zerrendie bera itxibarik dauela, hau da, ez tekila bukatut lan hori. Orduen, momentuz, igual komenideana da apurret itxarotie, benetan ikusi arte euskeraz egongo badan edo ez. Azkenien, ez da maitxu, eta igual aurrekontuen arabera itxaroten dabiz, edo ikusiko dugu. Baina, bueno, gai berantzea bentset ez dago eukin bideojokuen euskerazko bertzinoan irudirik ez da, edo bikoizketi berabe ez dugu entzun. Eta horretaz aparte, grafikoak eta aipatu dezuzela esan da, aipatu behar da PC Futbol sortzi hau azizala ja berandutxiekin eta arazo pilo bategaz, ez da? Bueno, PC Futbol frankizize berez, 1989 urtien azizan, Dynamic Multimedia ezagunek enge, eurek lehenengo zazpi jokuek sortu bi esan, gero Gaelkoko katalanak, hau beste estudizo oso ezagun bet, eurek eskuratu bi ezen baimenak beste bi joku eitzeko, eta horretutik hona, apurruti bili da saga hau eurrega atxera, ezta? Azkenien, 2023ko martxoan, una partida masonek joku barrize argitaratu arte. Joku barri hori, azikera baten PC Futbol 2024 izen bierzan, eta PC Komponente saltokizegaz bat egin bien, jokuen, marketing kampaina abiatzeko, esan ez azikera baten, 150.000 jarraitzaile lortu biesela Twitterren, joku ebera kaleratu alizeteko. Bale, hemen ja apuruet bitxitxu joku iragartzie modu honetara. Azkenien ezin heldu kopuru horretara, baina alan dabe eurrera egin bien, esan bien joku azkenien kaleratu ingo zala, eta erreserbakaz hasi ziren. Zer pasesan? Kritikak heldu zirela jokalaren aldetik, ikusten biesan irudizek eta bidizioak eta bar, ez pila oso itxuron aukitzen edo agindutakoak ez para itxuronek ikutzen, eta orduen, jokue iruzurre zala leporatu dutxien. Zekaro, erreserbak hasi, baina irudirik parik, askotzat itxura txarra. Orduen, una partida masekoak erabaki bien garapena etetie, erreserbatako dirue itzultzie, eta oinartien, uste dut pasan urteko apirietik ona izik egon dire, barriro PC Futbol sortzi izen aldatute, jokuek aldatuko da bela aipatzeko, ez? Eta hori, pasanan hilabetin iragarri bien, eta apiriako gota marronetan estreneko da PC-erako. Orduen, hori ze, ondino zalantza, inkognita, ez? Eta asko dauz joku honen inguruen, ikusko dugu ia benetan zelan urteko dan, eta euskerazko itxulpen hori, bai interfazi eta bai bikoizketie, bai zelan helduko ditzen. Bai, a ber, esan ezuna. Nahiko arraro doa prozesu guztia ikusi harko dugu. Ni bentsat ez nuke aurretiz erosiko, atera baino lehenagotik eta analizi batzuk egon baino lehenagotik. Ze itxura rarete dauka guztia. Gero igual ondo ateratzen gero igual hori da. Baino, hobe zuhurtziakin jokatzea, dirua galtzea baino. Ados. Eta azkenien, bikoizketen joka maitxu barik egotik, nire atzera gota dazte, bat ez behakin hori, azte bete falteala, azte bete eskaz estrenetako, ondino esteko presizorik bez jokuek. Hori pasatzen dala, Steamen ez da horren arraroa bez. Ikusko dugu zelan amaitzen daben honek, eta zelan urteten dan bideo joku hau, mintxet. Eta ojala, ondo amaitzen daben, eta euskirasko bideo joku handi bedeko. Aberra hotzezko itzulpena hau den lotuta, salmentan kantitatean arabera. Eta horregatik gaidian eusten. Ze, hotzezko itzulpena kostatu egiten da diru bat, orduan. Karo. Izan lezke, bikoizketi bera zelakoa izango da, ez dakiko izango bat izan partidutako esataritzek, edo besterik barik txorrada pare bat eta aurrera, ez? Borize, bentset, PC Futbol sortzi hau apiriako gota marra estreniko da, PC-erako, esan dugu moduen azikera baten testuek euskera zeuko deuz, eta hostien, eta ondo badoan,
bikoizketi ebe euskeraz jasoko dugu. Bueno, itxoita tokatuko da. Hori da. Eta ondo amaitzeko, iruditzen bada- bai, Hori da. albiste motxak askar ditugu? Baina, etzi bai, ez da, badago hemen gauza interesgarrien bat edo beste komentutako. Bueno, lehenengoagaz, kaleratzik hasiko gara. Ikizu, 2008 honetan bideojokuen industri zen hainbat eta hainbat kaleratzi ikusten dagabizela. Eta azkena Take-Two enpresa erraldoien aldetik dator. Lantaldien 5% kaleratuko dabela aipatu dabe, 0 langile guztire. Take-Two espadosun ezagutzen, alako, hainbat estudizio batzen dabezen erraldoie da, euren artien Rockstar Games, Grand Theft Auto eta Red Death bideojoku frankizi ezagunen jabi esengo zan Take-Two hau. Eta, langileek zein jarratzaileek ezustien harrapatu da bezala aipatu bier da, ze otxaiazik eran, kanporatziek egiteko asmoa ekiela aipatu ban, Stross Zelnik Take-Two presidentiek, ze igez be egon ziren ja kaleratze gehiago, Take-Two aldetik, Private Division taldeko kaleratziek enbiesan. Eta orduan, serion bat langile kaleratzi ez da gauza txikizea. Ganera aipatu bier da, oin egun batzuk, Gearbox taldie bereganatu biela, Embracerretik hau itxi hostien. Orduan berez, balako dirutzi itxi hostien, harrigarri da ez, erabakia hartzia. Eta azkenin aipatzen da benez, helburu da $175 milioi aurreztiek kaleratze honekaz. Erabakize polemikoa, azken finean, eta kaleratze piloa. Guztire 2008 8.000 kaleratze mondire, Electronic Arts, Sony, Xbox, Thunderful, Unity, Twitch, sektoreko industriako enpresa nagusi danon aldetik ikusi zen duguz. Eta holan jarratzen du hori momentuz. Debuego webgune Espainiarrek, Espainiar estatuko garatzaile indako inkesta baten arabera, kaleratuko sortzaileen erdizek langabez jarratzen dugu. Orduen hori besta kopuru makala eta kontuten hartzekoa da, eta iaz lan etorkizun ezatek hartzen duzkun, bideojokuen industrize alde batetik inoz baino handiza dau, baina burbui horrek estandain dabela ikusten dugu bai. Urtean ja neko kaleratzea genezkiun eta orain 600 gehiago, zoritxarrez. Eta txarrena da, apirilan gaudela eta ematen dula honek ez dula amaierarik. Konpainia guzti afektatuko diela. Ez. Urrengo albizte be horren arire jungo da, ez da justo kaleratziena, baina bai kaleratze batzuk ekarri da bezen ondori zoana da. Embracer Group aipatu dugu lehen Gearboxen inguruen, eta honek alako berregiturak eta arraldoi bete ukideu, eta 3 enpresa desberdinetan banatuko da. Embracer Group da, Take-Two moduen beste erraldoi beta, hainbat estudizio ukideuzena bere barruen, Eidos, hortik ibildire bai Deep Rock Galacticekoak, God Simulatorreko arduradunek, Teardown, Damianek karri dozkun bideojoku prozedura hori, hainbat bideojoku horren artien, 200 guztira. Eta azkenien, Embracer bera zentsu baten desagertu ingo da, beste 3 enpresa sortzeko. Asmodee Group, Coffee Stain and Friends, eta Middle Earth Enterprises and Friends. Bakotxak, hainbat joku desberdin hartuko deuz, adibidez, Asmodeek, mai jokue, kartanak eta alakoak hartuko deuz, 23 bat estudizio bildute, Coffee Stainek, Deep Rock Galactic, Valheim, eta beste hainbat hartuko deuz, 200 ustot gehienak hartuko deuzena. Eta bukatzeko Middle Earthek, eraztuen egun jaunan, edo Tolkienen jokuen lizentzizek batuko deuz, eta hortaz aparte, Tomb Raideren Crystal Dynamics, Eidos Montreal, Flying Wild Hog Studio, dala estudiatea, zik ez dute patuko. Hainbat joku handin garatzaileek, ez? Segatxik erabakia, seguruenik, Embracerrek hartu daben izen txarrari uko itxeko edo apurutaztuteko. Eta, printzipioz bide bardine jarraitzeko asmoa deki, naiz eta 3 enpresetan banatu, osake, abertzelako etorkizune dekon erraldoi honek. Ikusi beharko da. Urrengoa Ez da reza. Urrengoa Apple-ei buruz da, albistea ez? Hori da, nahiko susteko hartun dugu ez, Apple-egaz batez be iOS gailuetan, ze mulatzaileko onartzen hasi dire euren App Store saltoki zen. Erabakize bera beste ondori batetik dator, ze, streaming bidezko jokue ezarri alizeteko, Europar Batasunen hainbat legedi ez, taraudi betetzeko
eindako eskaeran artien, ba, emulatzaileek albidetu da bezan araudize aldatu da, ez? Beste aplikazioetatik, kanpoko aplikazioetik, kodie exekutatzeko aukera hori. Orduen, aplikazioetan momentik aurrera, pluginek, minijokuek eta bestelakoak deskargatzeko aukeri euko dugunez, horregaz batera emulatzaileen kontueri bolta temondotxie, eta horrek ja App Storeen aurkitzen hasi gara. Delta Emulator da adibidez tope aldoguntako bat, nahiko ezagune bilakatu da, Nintendo, Super Nintendo, Nintendo 64, DS eta beste hainbat kontsolatako jokuek erabiltzeko aukeri emoten da belaz. Eta, klaro, jokuek ezin dire heldu, emulatzaileek eurek ezin dire heldu jokuekaz, horrek aparte bilatzie eskatzen dozkue Appleetik, hori ez da bena betetzen, kendute ingo da bela, ez? Adierazten dabe, hori pasetan da beste plataformatan nagusitanatan, logikoa da bezala. Ez, Play Storeen edo Steamen bertan topeko duguz RetroArch eta alako emulatzaileek. Orduan basta harritzeko, ez? Aran dabe bai egon dire ja arazoren bat edo beste, kasurik egarrizan segurenik IGBA deitzen dan emulatzaileena izan da. Ze saltokiko emulatzaileen artien ez App Storeen lehenengo postu lortu ban, baina Appleek kentzi erabaki ban, segaitzik kode irekiko beste emulatzaile baten fork bat zalako, ostuen bien, aprobetxetako ez, emulatzaileek azirelagon, eta horretarako hartu nien bien. Beste kasu beti zen da NES kontsolako 2 mina, kasu honetan ez da bekendu garatzaileek berak kentzi erabaki deu, eta beldurre gaitzik dela dino, klaro, Nintendo eta lako enpresan dize, ikusi dugu azken egunotan emulatzaileen bile juntzela, bat ez kontsola modernatakoak, ez da? Eta orduen, naiz eta Appleek hori albidetu, staus hartu bertan mantentzera eta kentzi erabaki dugu. Alan da, hainbat eta hainbat ikusten gabiz egunotan, kopuru handitxungo da, segurunik RetroArch eta alako erraldoiek bertan agartuko ere denpori egaz. Eta behintzet, iOSen erabiltzaileentzat berri ona, joku klasiko horretan jolastu alizeteko. Albiste ona iPhone bat daukaten entzat. Eta amaitzeko Lander, leheno aipatu den jolas bat, ez? Hori da, Tortuga Ninja jokuagaz Hades aipatu dugu, eta ezin garaztu, Hades 2B garapenin dauela. Ganera, proba tekniko itxize iragarri dabe, eta jasi dabe. Nik ez dutekin aukerarik jolasteko naiz eta izten damone parte hartzeko, ez tozti bidaliko deri momentuz, orduan itxaron ikirkot. Baina ikusten gabiz ez, hainbat bidizoia bai garatzaien aldetik, Super Gianteko garatzaien aldetik, bai proba tekniko honetan jolastu da benen artien. Eta orokorren, antzeko joku topeko dugu. Roguelike akziozko bideo-jokue, bilpilloa detxeko aukeri egaz ez, greziar mitologizen giretute ganera. Eta orokorren izan behar da oso itxurona dekola. Nik lehenengo partida gitzi batzu baina ez dut ikusi, eta pila harritxu duzte. Jolasteko gogak azitxiste naiz eta nahiko kontinuizti dan, ez? Proba tekniko honen hostien, aipatu dabe, early accessa ez, arbideko iztierra azteko asmoa dekiela, baina ez da behin datarik iragarri, eta jokue bera beno esarreteratuko dabe, ondino aipatu barikitzi dabe, osak luzerako gongo da, segurunik. Desde luego, joku honen artea da beste gauza bada, Dago, nire ustez, indie izan dabe, dago topean. Bai. Pasada bada. Zaurrekoan enbiena ondino betu indabe ganera. Bai, Hades eta Hades 2. Gero, gustauko jaltzu jokua gehiago ere gutxiago, baina, artea da pasada bat. Oso ondo da. Ibetxet bari, ez da protagonista saltuko dugungoan, zagarre guzitxengo dugu eta usteot bere arreba Melinoe, okarrezpana bonoan ditzen da, bera kontroleko dugu. Girotzi ebe aldatu ingo da portxuet infernuen jarratxiko dugu, Hadesin jarratxiko dugu, baina beste leku batzuk biziteta, etzai barrezek eta bar. Baina hori ze, oso itxurona, eta ez dut uste ja kodi bidaliko doztinik, zaipatu da bena gaitzik proba tekniko honek hilebete baino gitxi hau irauteko asmoa dekia. Orduen, itxaronen birko dugu momentuz jolasteko. Iritsiko da jokoa, Lander, lasai. Hori da. Eta nik uste dut gaur ere geratuko gala analizia egin barik. Joku oso mitiko baten analizia da, así que ia ontariko aste batean tartetxo bat hartzen dagoen eta agertzen dan. Eta nire aldeti bentsat, ondo baderitzozue, eskertzia, hor entzuten egon zareten danoi, eta nik urrengo astera arte, zuek agurtu edo esan behar duzuena. Hori da. Eta otorra estinengo gara, eta betiko lez, eskerrik asko etortxea etxik. Hori da.
ondo segi. Agur.